Eta norka salduko dit non galdu ziren mundu aldatzeko dituen ametsak non galdu ziren eta norka salduko dit non galdu ziren non aldatu diren nire begiradak eta ulertzeko moduak erantzunak falta zaizkit galderen mundu eroan hitzak haizeak eramaten ditu oinarri jaulegia denean eta hor kanpoan Walaxer! Argi hauen atzean hitzalak besterik ez ditut ikusten denboraren joan etorrian joan etorrian argiak sartutako forma hutsak estrukturak besterik besterik zenbat zarata eskutatu dezake isiltasunak bere atzean eta zenbat bi ereiteko gai izan daiteke askotan maitasuna distantzia beharrezko dut orain gauza berriak sentitzeko hutsek intentatik gauza berriak ikasteko eta sortzeko eta ne norbait izateko eta nora egiten dute ez esan eta mine bat ziguten hitzak noketan hori izkutatzen ditu esan ez genituenak aztu ditu olakoan momentu konkretuetan huetan etortzen diren zapore garratzeko noitzapela usoak minaren kontzeptu desegokia
haratago zer zegoen bilatu nahian hutsa zen beltza iluna zen ikusten nuena ez nuen esatzeko gaitasunik ez nuen hitzik aurkitzen esateko zer eta zergatik ulergaitza zitzaidan ikusten nuen hori eta etxera ontako gara behiak itxita denazten saiatzen itzen irekita den argituko zelakoan baina etzen etzen aldatzen begiratan intzentua nuen iluna garatago begiratzen eta bilatzen ustenez lehentzuen laino iluna ta saiatu nintzen argitzen eguzkiz bidei sartzen usten egun ilun eginetan eta begiratzen nuen bere barnetik haratago zer zegoen bilatu nahian hutsa zen beltza iluna zen ikusten duena ez nuen azaltzeko gaitasunik ez nuen hitzik aurkitzen esateko zer eta zergatik ulergaitza zitzaidan ikusten nuen hori
pasa el